Ibai Rico, arratsaldeon. Eso, arratsaldeon. Eskerrik asko. Zuei. Ze moduz, ondo? Ondo. Zuk esaten dute, glaziarrak beste maitasunik ez daukazu, eh? Bueno. Glaziarrak eta glaziarrak. Baude beste gauza batzuk ere. Baude beste gauza batzuk bizitzan, ez? Claro. Baina zu, izotzetako gizona zara, ez? Bueno, betian gustatut zait eta, saiatzen naiz hori lanbidea egiten ere. Bai. Lanbide egiten, ez? Bai. Orain ikerketa bat egiten ari zara, baina toki askotan ibili zara munduan. Bai, Patagonian, Esbalbarren, beste hainbat mendiadetan eta gaur egun Pirineotan egiten dugu lan. Eta gaur egun Pirineotan ari zara. Errepaso egin dezagun, pitin bat, zuk bisitatu izan dituzun tokiak eta gauzak ikusteko. Glaziar bat zer da, hasteko, Ibai? Bueno, glaziar bat holan motz esan da, izotza da, baina permanenteki geratzen dena, oda urtero geratzen dena. Eta hori gertatzen da, izotza eratzen da, elurra metatzen denean, elurrasko metatzen denean eta gutxiago urtzen denean. Hori da, argazki zoragarri batzuk ekarri dizkigu Ibaik eta ikusi egingo ditugu, iruditzen bazaizu, ze alde izugarria dago. Hemen non gaude, Ushuaian gaude, Bueno, bai, Ushuaia, Tierra del Fuego konkretuki, bai. Ja, eta hor glaziarri badago? Bai, glaziar asko daude, eta hainbat ikerketa egin dituen garai batean, bertako glaziarren garapena azkenengo 300-400 urtetan ikertzeko. Ja, eta Bueno, kriston atzerapena egon da, hainbat fase ikusi egin dituen, baina hori lotu dugu azken finean ulertzeko klimaren variabilitate naturala zein den eta giza jardueren eragina zein den jakiteko. Eta glaziarrak azken finean klima aldaketaren indikatzaile apartak dira. Hemen non gabiltza? Hori Darwin mendikateetan da, nabegatzen. Eta hemen txe? Bueno, hori da Fitzroy ingurua da, eta ikusi daiteke, adibidez, azkenengo 100 urtetan egon den atzeraka da, ez? Patagonian aldaketa klimatikoa nahiko bortizki jo du, eta hango glaziarrak erakusten digute nola azkenean lurraren atmosfera aldatzen ari da, eta gu hor eragin badaukagu, eta glaziarrak horren eragina dira. Hau da Uppsala ezaguna, Perito Morenoren inguruan dagoena, Calafate inguruan dagoena, eta Uppsala, eta egia esan, impresio egiten du, Impresio egiten du, bi argazki hauek eta konparazio ikusteak, Bai, izugarria da, hori azkenengo 70 urteetan egon den atzerapena, Uppsala glaziarran adibidez, urtero 20 metro galtzen dira sakoneran, ez? Ja. Bai. Eta hori guk eragin dugu? Bai, gero eta argiago dago, ze aldaketa klimataren kontua nahiko mediatikoa izan da, eta baina gaur egun zientifikoek argiago daukate, gure negutegi efektua sortarazten duten gasak atmosfera aldatzen ari dutela, eta glaziarrek, adibidez, hori isladatzen dute, aldaketa hori. Orduan, gu hor asko dugu esateko gure aktibitatea, gure bizimodua, glaziarretan edo azken finean lurraren kriosferan, kriosfera da lurraren eremu hotza, hor sartzen dira glaziarrak, lurzoru izoztuak, Patagonia, Antartida, Artikoa, eta guzti hori erantzun bat egiten ari du, guk beroketa efektu horri ez da. Irudi gehiago ikusten ari gara eta argazki gehiago ere bai. Bai. Egia esan zuk toki asko bizitatu dituzu, Bueno. Hau zer da, glaziar bat barrutik? Bai, hori da, Esbalbar Irlan, Artikoan, aurten egon naiz. Artikoan egon zara, de dio, eta? Eragutzi. Bueno, oso interesgarria da, izan da, bertan glaziarrak barrutik nola funtzionatzen duten ikusteko. Sartu garaen bat glaziarretan, eta kurtso bat egin dut bertako unibertsitatearekin, eta barneko dinamika, fisika, eta ikertu dugu, pizka glaziarrak barrutik nola funtzionatzen duten ikusteko. Eta gero, bertan logistika eta kontuak oso ezberdinak dira, hartzak daude, riflea eraman behar duzu leku guztietara, eta, kriston temperatura hotzak, eta oso leku bitxia, eta gainera, Hortxe ez, hartzaren oinarrastoak, ez? Bai. Hankarrastoak, kasu horretan, ez? Hori da. Eta oso interesgarria da, Esbalbarreko Irla, ze bertan unibertsitate bat dago, eta ikerketa zentru bat dago, eta orduan Artikoan aldaketa klimatikoak sortarazten dituen aldaketak ikertzeko, oso laborategi oso ona da, ez da. Orduan, esperientzia bat izan zen, bertako glaziarrak ezagutzea, eta bertan Artikoan eta baitaren munduan ematen den aldaketa, perspektiba horretatik ikertzea. Segi ezagun, hor konparazioa egiteko moduko argazki bat bagen eukan Artikokoa, ez?
hemen glaziarra. Hori da, adibide bat da, Kronosrik glaziarran, ikusten nola azkenengo 70 urteetan egon den atzerapena izugarria. Askotan azalerak aldaketak izan dira, glaziarrak aldu dute azaleraren 70% edo. Eta, gero, itxaso artikoa ere asko aldatzen ari da. Itxaso artikoaren estensioa asko gutxitu da, adibidez, azkenengo 30-40 urteetan. Eta, indikatzaileak. Konparazioan, segituan antzematen da, bat eta beste esaten da, baina... Gutxi gora bera, hamarkada bakoitzeko itxaso artikoa galdu du 4 edo, 4,5 Eta, tendentzia hori jarraitu ez gero, azken finean, glaziarren eta izotzorren urtzeak ondorio batzuk ekarri ditzazke, eta, sortarazten ari ditu, adibidez, itxaso mailaren igoera, izan daiteke urrengo egun urteetan, proiekzioak ezberdina dira, baina izan daiteke ia 2 metro arte. Orduan, hori populazio kopuru handiari afektatu dezak, ez? Eta gero, baliabide hidrikoak, askotan Himalaian, Alpetan, Patagonian eta Andetan, jendeak glaziarren ura behar du bizitzeko, nekazaritzarako, eta orduan, kontu garrantzitsua da. Azken finean, arazo guzti horiek aurre ikustea eta kudeatzea. Horregatik egiten ditugu glaziarretan ikerketak, jakiteko klima eta glaziarren artean. Eta segurua da, glaziarretan hor lehen ikusi zaitugun bezala, glaziar barruan eta ibiltzea, segurua da hori edo? Azken finean, mendian erabiltzen dituzun teknika erabile bertuzu glaziarren, eta ez da segurua mendian, baina, ere, intentsua da, bertan ibiltzea. Ealakideok segi dezagun eta munduko beste paraje batera joan gaitezke. Hauek dira Alaskako glaziarrak, ikusiko ditugu glaziar ezberdinak, baina Alaskako glaziarrak ere ikusi daitezke eta kriston atzerapena egon dela argi dago, ez dago dudarik argazkiak ikusten. Alaskan hauek dira Alpetako glaziarrak ere, izan da atzerapena bereziki azkenengo 30 urteetan. Hau Alpetan dago. Bai, hau Alpetan da, eta gaur egun garrazkia da, eta baina frontea gutxi gora bera, arbolak ikusten ditugun lekuan zegoen 1900 urtean. Aldaketa oso handia izan da 100 urteetan, baina bereziki bizkortu egin da azkenengo 30 urteetan, eta ematen du gure isurketen ondorioz izan dela, gure temperatura hori handitzearen ondorioz. Eta ez errezpadu egiten hor ikusi duen argazki hori, hemendik 50 urte barru, airean saioa egingo du Jaime Otamendi batek, eta etorriko da Irriko Aitona Xarra bere makuluta guzti, eta erakutsiko dugu beste argazki bat, ez? Eta oraindik gutxiago izango da. Ikusiko dugu, lurraren klima eta oso konplexua da ulertzea, baina proiektuak izan daitezke glaziar asko desagortuko direla hurrengo 50 urteetan adibidez Pirineotan. Orain Pirineotan zabiltza, ez? Bai, orain Pirineotan gabiltza, azkenengo 4-5 urteetan, bertako glaziarrak kontrolatzen, monitorezatzen, eta aldaketa klimatikoa nola isladatu den ulertzeko. Hau da, adibidez, Madalaetako glaziarra, Osuko glaziarra, eta, gaur egun geratzen dira 450 hektarea bat izotz Pirineotan, eta, klimaren indikatzaile oso onak dira, ez? Oso txikiak dira eta oso azkar erreakzionatzen dute klima aldaketek. Eta orduan, hainbat neurketa egiten ditugu topografia gailuekin, bertako glaziarrak nola beraien dinamika ulertzeko, ezta? Eta, landa-lana egiten dugu asko gehiena oinez, batzutan helikoptero altzen dugu, igual urtean behin edo bitan, logistikoki komplikatua diren gauzak egiteko, baina, gehiena, kriston, ibilbideak egite ditugu, gailu guztiekin igotzeko, neurtzeko, jeisteko, beste aran batera joteko, eta, gehien bat udan egiten dugu lan. Baina, hori adibidez dira laser eskaner neurketak. Laser eskanerra, usten digu eskaneatzen glaziarren gainazala, eta hori konparatu dezakegu urtero, ez? Adibidez, hau da, helikoptero bat hartu genuen kasu horretan, GPR-a egiteko radar bat eta neurtu dezakezu izotzaren sakonera. Orduan, neurketa guzti horiekin, gaur egungo glaziarren dinamika ulertzen dugu, ezta? Adibidez, horiek egiten ditugu ere azkenengo 100 urteetan egon diren pixkat errekonstrukzioak, eta orduan azken finean da hartzen diogu pixkat glaziarrei pultsoa, ezta? Landalanaren bitartez. Eta hor, harriak ere ikertzen ari zara, Monteperdido hemen. Bai, hau da Monteperdido, ikusi zegu izugarrizko atzerakada izan duela azkenengo 100 urteetan, esaten dut hori gaur adibidez, azken astean ibili naiz datuekin, aurtengo datuekin, eta igual urteroa urtzen dira 1-2 metro
urtero frontean izotza. Orduan, karo, atzerakada nahiko bortitza esaten ari da, eta azkenengoa 30 urte horien tendentzia mantendu egiten da, ez, oraingoz. Eta bai, hori da, pizkat egiten dugun lana glaziarrekin. Ja, ez dut, zuri hau zer da? Hau da, Anetoko glaziarra ere, ikusi daiteke izugarrizko atzerakada egon dela, bai azkenengo 50 edo urteetan. Eta zuri nondi datorkizu afizio hau? Bueno, mendiaren deia izan nuen txikitan, eta hori gustatzen zait egitea, ez? Mendian egotea eta baita ere mendialdeak ulertzea, ez? Azken finean, pizkat igual geografoaren ikuspuntua, ez? Bertan egotea, bertan disfrutatzea, baina baita ere prozesuak ulertzea eta kontu honetan glaziarrak eta aldaketa klimatikoa. Uste dute zuri, mendiak hitz egin egiten dizu, ez? Bueno, zerbait esaten dizu edo informazioa. Mendizalei orokorrean, bai. Baina guk, saietzen gara ere mendialdei eta glaziarrei pizkat igual Martínez de Pison esaten duen moduan, pizkat ahotsa ematen, ez? Azken finean aldaketa bat egoten ere da, eta guk neurtzen dugu hori, eta, bueno, ezagutarazteko, eta gure mundua zelan aldatzen dagoen ezagutarazteko. Eta glaziarrak hotza nahi dute? Bueno, glaziarrak dira, eta berein dinamika naturala daukate, baina kontua da ikustea gu zenbat, zer gertatzen ari den gure jarduerekin, ez? Azken finean. Ezein da zure bihotzeko glaziarra? Nire bihotzeko glaziarra, Pirineotakoak asko eta baita ere Alpetakoak, igual Mont Blancekoak ere asko gustatzen zaizkit, gazteagoan nintzenean bertan esperientziak izan dituelako eta bai. Ja, eta gorroto duzun glaziarren bat, edo ez ustekoren bat eman dizuna, edo utzi egin zaituena, beti izaten da ez, maitasun frakasaturen bat, edo? Gorrotoa baino, igual sentimendua, igual beldur asko pasatu duzun igual momenturen bat, edo grieta batean erortzerakoan, adibidez, aurten Esbalbarren izan genuen hor susto bat grieta baten, eta lagun bat erori zitzaigun grieta baten, baina ez zen ez gertatu, baina geratzen zaizu pizkat behintzat sustoa. Eta zure glaziar idilikoa? Alegia ezagutzea gustatuko litzaizukena, baina... Bueno, asko gustatuko litzake Antartidara jutea, eta bai, adibidez, Antartida da olako urrengo igual tokia gustatuko litzake ezagutzea, bai. Guke espero genuen ikertzaile hotz bat etortzea, baina ez, zure gaian oso beroa zara, ez? Bueno, saiatzen gara disfrutatzen eta mendian, bai. Asko zarete? Bueno, nik egiten dut lan... Izotzetako ikertzaileak? Orokorrean, bai, munduan gaur egun dago, kriston, ekimena, glaziarrak eta kriosfera hori neurtzeko, ez? Penintsula mailan ez gaude talde ezberdinak gaude, eta nik egiten dut lan beste unibertsitate batzuekin, eta, zentratzen gara Pirinioetan, baina, mundu mailan kriston ekimena dago, eta guk aportazio hori egiten dugu Pirinioetatik, pizkat mundu mailan egiten den sare horretara. Ikertzailea izatez aparte, eskalatzaileare bazara, trekinak egiten dituzu, mendigidari ere bai? Bai, mendia beti gustatu zait betidanik, eta gero, saiatzen naiz ere, eta jendea eramatea mendira, gustatzen zait ere, eta askotan aukera ematen dit, glaziar kontuak eta kontu geografikoak ere bertan asaltzeko, ez? Orduan, eraman du jendea Alpetan, Madeiran, Afrikan pizka bat, eta orain, Pirineotan eta Euskal Herrian ere jendea eramaten dut, eta hori, kombinatzen da, eta erraz kombinatzen da, polita da. Eta Euskal Herrian, zer ez genuke galdu beharko, edo nora eramango... Bueno, Euskal Herrian oso interesgarria da Aralarko inguruak, bertan elur metaketa bereziak daude gaur egun, gaintzako elurtegia bezala, eta gero Arritzagako haranean badaude deposito glaziar batzuk, eta adibidez hor ikustera merezi du oso bitxia delako lekua eta haran. Ibai Herriko, benetan, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko.